aurreko aldiz, Artolak eta Dario. Baina, 2012 urteko maiatzaren 6an Gasteizko hogeta pilotalekuan neurtu zituzten indarrak. Lankideok, irudi horiek erakusteko moduan algara. Beira. Hau Dario sakea ateratzera. Duela 14 urte, 16 zituen. Artolak 18, eta, bi urteren aldea adin horretan handia da, eta Artolak egurtu zuen Dario. Baina begira. Baina nola jo pilota adin hortan. Baina begira. 16 urte batak, 18 besteak. Eta hemen txegituzue, buruz buru, Artola eta Dario. Gaur berriz ikusiko ditugu. Baina final nagusian jokatuko dute elkarren kontra.